Astero, literatur margo bat ekartzen dugu komatxo asean saiora. Gure gela honetan margo frango bildu dugu da. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada edo aukera izaten dute edo irudikatzeko parada bintzen. Gaur berriz ere margo berri bat ekarri dugu. Libreta horiko poema. Alaxe du izena margoak edo kasurako liburu bat. Egileak berriz Pako Aristi. Liburua ezagutzera pasa izin, egin ezagun gaurko solastiaren soslaia laburra. Pako Aristi, Urrestila, 1973, kazetarikan lizentziatua, kazetari, gidoilari, musikari eta idazlea. 30 bat libururen egile. Eleberria, poesia, haur eta gazte literatura, izina, saiatzera, kronika eta biografia landu ditu, ia genero guztiak. Tira, orain aspaldi ez dela, iaz, gurekin izan genuen Pako bere soslaia azaldu ere, Debora kontartza bakarti batean liburuaren karietara gonbidatu genuen, eta oraingoan, sarreran esan bezala, libreta horiko poemak liburuaren karietara gonbidatu dugu. Nola nahi ere, bere bibliografia aipatu aldera, azkenak jontan, ikiak izanagatik beste liburu ditu dizio, elkarri dizio bibliografia horri, Goenkale ardo ona bezala, eta kuskusero prez, horrentzako liburua. Kaito eta ongiko dipako. Gainetik edo pasara izan dute dudan, zira beti aipatzen baitugu gure dela hau liburuz beteta edo margo beteta dugula, eta horren gontan, iruditzen liburua berezia dela, horiek osatzen dute euskal literaturaren paisaia, liburu, poesia liburu honek ere zurazki bere txarteladak ere emango dizio paisai horri, gainean ez ditut galdetuko paisaia horri buruzko iritzia jaso genuen aurrekoan, Pako Aristi poeta. Eta Pako Aristi poeta zitzeriterakoan, aurreko liburuak ditugu gogoan, Ireileko ipuin eta poemak, Kastelton, ez egin ondoratzen dudan, Oherako hitzak, eta hori guztiak, guztiak ez. Egitako batzuk, 20. mendeko poesia kaierak antologian, ikusi edo irakurri izan ditugu. Koldo Izagirrek apailatu zituen liburu horiek, eta bere zarrenan beste gauzenen hartzen horrela dio. Poetaren ezaugarri edo baliabideen jabe izan gabe edo haietaz gabetua da poeta Pako Aristi. Bere poesiak ez du ezer prozeikotik, baina hitz bakoitza da pertinentea. Tira, zatoz, poeta definitzeko edo zute definitzeko molde horrekin? Bai. Uste Koldo oso argia dela, azkarra da, eta bai, asko zatuztegan berak egin zuen lana, antologia bera, bere zarrera, eta bai, uste nahiko zuzeneak azorrozo dela berak ezatzen duena, eta identifikatzen duena. Eta zer da poesia, Pako Aristi? Bueno, poesia niretzat, uste hauetan bihurtu da, nola baite, pentsatzeko tresna bat edo horrela, nik hori bihurtu nahi izan poesia. Jendea badu poesiarekiko alako afektazio bat, jendea uste du poesia dela sentimentuei barruare eutzi zintzaionean, gazteratzeko gauza sentimental totala, romantikoen gauza, eta hilariari begira baduena, eta zelako zabala, eta, bueno, nik gazte denboran eta idatziz, ditun poema batzuk, baina nik horre alderantzizko bidea egin dut, nik berandu hasi naiz poesia argitaratzen. Normal aldin bada, amazortzin poesia eta jo novela pasatzea, nina trezrein duen novela ginazi, eta 30 aurrera, edade serio bat ezartzen indoan bezala, joan ez nik poesia idazten, eta horre pixat adierazten du. Niretzako gauza serioa da, poesia, eta laburtuz, pentsatzeko tresna bat, makina bat. Berrogei urte beti izanak badute ikusiak justu libreta horiko poemak idazte horrekin? Ez, hori izan zan, libreta horia Paris egin zidalako, kontzertua probantzak, aurtengo apirilean, eta libreta ark pixka bat ez tira egin zuen nire gandik, nire barruan nire azpalditik nezkan kezkak eta pensamentuak eta iritziak eta kritikak eta barruan nezkan. Barrun libreta horren magia izan zan,
niri tira araztea, esatera eta libretatuan idaztera. Orduan gehiago dagoa zer ikustea, libreta oparit izanakin, nik, eta aurten kasuan ez 40 urte beti izanakin gani. Etxea, bueno, trasteak eta bota omen dituzu, etxeko lehiotik, nire honek pesatuta du, baina ez etxea lehiotik osorikola botatzera, ino bintzat, Osorik ez, bakarrik estorbo egiten duten, zuk edo zahatika geratzen denak, edo oroinen gaiztoak egoretzen dituztenak, hori baitan, edo ja zer aportatzen ez ditutenak, eguneroko bizitzan, gauza horiek dira, botza behar direnak. Bizia da, gero ikusiko du pizka forma eta beste, baina, bueno, musikari izani poesia lirikorako emanak izatea, ez? Edo agian horregatik, eta zuzeo bertuzea baituzu balirikarako, eta horrela, baina poesian biluzik agertzen zea, eta ezberdgailu gutxi dira. Bai, hori aukera estetiko bat izan da, ni uste dute, poesiare evoluzionatzen dikoala, Pekin eta biek gaur egunean ez dio lekurik ikusten poesia liriko, ametskor horri, gaur eguneko bizimoduakin eta guk daramagun bizitza martxa honetan, leku bat egin nahi nion, eta poesiari eta poesia estilo bat edo iruditzen zaitagoela, gaur egunekin lotzen dena. Ni zeratzen naiz estilo hori idazten dela. Poeta eta Pako bera hote dira, da zane behitut, bueno, genero asko den eta egilea edo, bueno, landu dituzila genero guztia, baina poesian zer dago, Pako bera. Bai, nik neuk naiz poeta, baina beti ni poesia idazten ez dudanean ere, ni aratza honan abilenean eta nire gauzak egiten, eta nire bakardadean pasatzen ditudanean, egunak edo norabaita zane iztenean, eta nik beti sentitzen dut, barruan, guztaz aparte, beste begirada bat, daukan beste persona bat ez dabilenan erekin, beti. Eta hori guztez da lan erekin dabilen poeta, beti bazter uzietan. Libreta horiko poemak, horrelako zea du izena gaurko gure liburuak, eta berekin, edo berenduan dugu, beregilea. Bueno, pizkatu urratu dugu, bortatu dugu gure horiko formatua, arrazoi, eta horrezkero horregatu dugu, liburuaren edo poetaren, funtsa, horre baten eta liburu hau ere osatzeko arrazoia, baina tira, erreparatzen dugu azalean eta izenburuan, eta azteko talin kasontan, azala, ezan dituzu faskinilean edo paperian idatzi dela, faskinilea jarrita dago zuzaren modurean, asko sartu nintzen eta begiratu duen, eta eta zeritxia den eta horrela, nola idatzita dagoen, eta tira, ezin nuen esan duzu gorkak bere lana, egite berak gorkarrezek bere lana edo bere aldetik gogoa jarri behar izan duela, ez? Ilusio handi zatu zuen eta lan polita egin dut. Bueno, tira, azala, zer berituzu azala, edo gustora berituzu, beti forma errapatzen dugu, nik gero ikusi du beste gauza bat, eta, zilegidekit, Pako azaltzen da, baina beste Pako bat. Nik ezagutzen dudan Pako, goen gutxi ezagututa ere, baina aurtegi askotako Pako, nahi dut, aldatzen duela, edo batean papila ditxola, beste batzuetan, eta perila modukoa, beste, aldatu doan bezala, bere bizitza, edo bizitzat, urtea doazen ahala, edo horrela Pako ezberdina. Pixka bat, askotan gure irudiarekin da izaten du, askotan, burua uste, izpilan behiatzen zehat, askotan ez duzu rekonozitzen. Zuzure burua, esatezu, hor hori alda berroizte ozan persona bat, eta izaten ditu nire. Ropa, ropa egin, jantziz, dana bestela. Eskatola izten gara, eta etxurak asko esaten du gure barrua buruz, eta hemen alako pegila txiga duzti nuen, eta bizar txuri bat zuzen, eta nahi kolore txuria gustatu egiten zait. Ez dut ulertzen, nola ditzen da jendea, hile txuria estaltzen eta tinte batekin disimulatzen. Ni asko zetzen kolore txuria, hile txuriak, arruma horturik. Eta nola baita, txura. Izen buru gabeko poemak.
forman erreparatuta, ba, hoxe, ez dago izenbururik, ez dago lako eskaintzarik, oso biluzik, Bai, eta idatzi izan bezalaxe, horri bat azten nuen eta horri bat idazten nuen. Eta bai, nolabait, gauza urgenteen itxura hori dauka, nintzen tituloak pentsatzen ibili, titulo sonoroak, musikalak, izenagetik, definitzen. Ez, atera ziren, horri bat osatzen un poema bat ezakin, nuen bi horri egiten, horri batean amaitzen zen. Ordu nik pentsatuan eukan gaiura, horri baten sartu behar nuen. Horrek ez behartu ninduen, pixka bat neure estiloa, hola zehatzea, jota ondo pentsatu eta laburtu, baino eta eskuk hori baino lehenago borradoreak edo zirri borroa baitu aldez aurretik ere giti janun baitan edo ez ere errepido moduko bat hartu zenuen eta hori egiteko uda galdatzen joan denuen udako rollo turistiko horri iez egin ez zaitzeko lauzatu nahi masa dijoan lekura ni ere joate eta udan mundu zea viajea prepatzen azten denean betxan geratu nintzen eta uda lazaixan barratu gozitean lanik egin gabekoa edo eta bai nola biteko ermitau baten moduan nintzen pastean behin ateatzen nintzen hori behin apaztera eta leure buruari jarri nion diziplina bat edo auto zentzurari gabeko liburu bezala joa izan da hola uste duzu? Zaldi bat bakarrik handu neu janduen editorekin batera? Ez, nik neu janduen histori luzea da zaldi bat bakarra januen hor 2000 zaldi bat duman antipoetikoa ugazien? Bai, antipoetikoa poesia ulertzen badugu edertasun naturari buruzko liluran idatzitako hitz arrarodun poesia hori ulertzen badugu horren kontrakoa da bai. Baina ezan nion jolizabalari herrian arezkirekin konparatzen badugu arezkin poesiaren ondoan ez da antipoetikoa da haren egitura estetikoaren antzekoa egun poesia zea poesia sozial horretara ez arezkiren poesia horretara inbeste behar da urbilduko baina bada arezki eta arizki elkarren onduan bai traizioa egin diozu poesiari hildo berean batek esan du kritikaren batean egainak bakatu dela esan da eta berrian ere bai nola baiteko traizioa zurazki beharko bat zehaztu hori baina ausarte izan zara ez baina ez traizioa hori egin dut nik poesiari zanez saiatu naiz forma berriak idatzen poesia horretako eta saiatzen naiz jendea nolabait urbiltzen poesia zara jendeari ez zaion poesia horrek atzerakoa sortu hortan saiatzen naiz forma berriak bilatzen eta nahi bizitza hori poesiari ohore egitea da nire ikuspuntotik eta egite horretan hogean irakurtzeko poema bai, banku batean eserita lorate batean apalategi edo elitzan apalategitan egoten iztekin beharrik ez hori da gauza bat izaditurazten daguna hasi irakurtzen eta lehenengo lerroetan aurkizia hiru edo lau hitz bat batean elkarren ondoan ulertzen ez ditudana izatetan ez da posible poesia bat idaztea eta hortik iesi joan libreta horiko poemak bere egilea gurekin balibide baten bat azken unean etorri izana eta egitea orainokoan batako arizki dugula basoazkie eta aipatutako libreetan maitasuna, sexua, dirua, gizartea politikak eta arizki dutasunari buruz ari dela begira zorrotz eta gupida gabea agian baten batzuek edo baten bateko lazan badu ere etxaiak ugaitzera etorri da ez etxaia maite da dira maitasun poema da horretako ere importante da etxaiak egitea etxaia ondia baldin hauzkazu zu ondia eta nintzunaia izaten da baina ez liburu hori da niltzen zintzoa da sinceroki idazia eta zintzoa eta zana de niltzen idazten ni neu egoera perfecto batean banengo bezala eta beste guztiak da zaborraren pare utzi ez da hor da
jarrera da. Gizarte honetan eta hemengo minak dauzkan persona batek idatzean izintzatala azaldu nahi izan den ere burua ere. Lau ziren tautekin liburu etorri zait gogora, hemen dauzat aurrean eta hor ere nire honek euskaratu aspaldi eta horre ibili naiz paper zarrak berriz ere eta hola. Eta bueno, esango dizut eretik, 14. orrialdean eta uste dut bigarren poema da, lehenzikoan ja gaztigatzen gustu ondi gorako eta hola, bizitza besterik esortzen den susmoa hartu da daukat. Izten esan nahia ezagutzea, sentimendua beriztea, gure ekintzen ondorioz negustea, eta hori guztia egiten ikasi dugunean amaierara iritsi garela ikustea. Hori besterik ezoten den bizitza susmoa neure ganatu da daukat. Bere esan nahia ezagutzera iristea, amaitu dela jakitera iristen garen une berea. Bueno, horregatik eta beste pasarte batzen gatik, bueno, gaua eta eguna eta ongia eta gaizia eta bueno, beti ere bi zeuden artean, bai, hor asmatu duzu bete-betean eta horrekin, etxan dagoat liburua irakurri bez. Nola baita nire kabezerako liburua da, eta horrekin asko maite bez. Eta bai, ez nuen ezan hartuztenean, baina pentsatu egon nintzen esateko liburu hau nire ez da txikia ala edo. Zaten bategia pentsatuko baizuen, bueno, hemen datorri da Pako eta gabota digun bere nola diteko zea, eta bueno, agian erritu ditu izan edo zinean. Hombre, gauza, iguale, handikeria edo, hori baina nire eta txikia bai, aldo zatuta oso, izan ez gogo eta egin eta entzako fiskal eta bizitza ulertzen saiatu eta sentimentuen izan aia. Batez ere hitzek duten izan aia, hitzak menderatzea edo hori da apustu gogorra bizitzen, Umetan bizi gara, kontura ezerta kontatu gabe, nira bezaroan azten gaia sentimentua nugoldeak sentitzen barruan, baina ez, egun jakiten zer ari zaigun pasatzen. Eta gerora jakiten dezu, hami hogoi urte da, berandu denean usti, jakiten dezu, zehatz eta mehatz, orduan garai hartan personarekin zer gertatu zen, zer sentimentu izan zen, eta ez da, mentasuna dana, sentimentu zita bat. Eta pixka ikasketa hori, bizitza osoa ikasketa etengabe bat, sentimentuen ezan aiei buruz. Hori nik sentitu dut. Baitasun epatu duzu eta, bueno, amodiaren inguruan etxituta dago Pako. Ez, bakarrik esatet, amodioaren sinonimo naturala, bakasua dela. Gehienetan mehitzatzen, amodioa lortzena zorionaren izan, zoriontu izan nahi dut, alegia, maitasunak dina dut. Maitasuna ez egitzea, hemen gabeziarik beharrien ezat, eta zimentzatzea. Eta ez iritzen zaitza dala, sobredimensionatua maitasunaren intanari. Eta maitasunaren inguruan eratua dagoela, parafernalia linguistiko pelikulero komerzial bat, oso zikina dana, eta dana usten egiten du da maitasuna, ea sentimentu ez dela. Eta gero ikustezu bat eta bestekin, denek izan dituzte, gehien ebeintzat, hiru maitasun historio, 6, 7. Orduan, 7 historio egituzun momentutik izan nahi du, orgo 6 porrot egin Eta lezen hona aldatuko hori da. Seguru dago gauza bat, seguru baldin badago aldatzen ez duzun gauza. Orduan, dene daukate, porrot, denek egin dute porrot maitasuna. Zaten dana ezaten detor momentu batean. Maitasuna da, porrot egin ondoren, berriro ere, zaiatzera bultatzen zaituen, desgrazia bakarra momentu. Sexuari buruz idaztean hor buruztu zarela, bueno, maitasunetik sexura, zaitzin ezago, zereti izaten diogu maitasuna sexua esan behar denean, edo badago alako zerbait. Bai, eta tira, horri buruz ere biluztu zara, gero joa izan da, eskerreko filosofia betik eskerreko bezala, baina zezu kontutan, baten batek, bueno, idatzi du, nun baitan, zera, egiten nahi duzu, aitortza bat egitat, eta aitortzea hortan bitzat etxerezkoa izatea, edo agertzen da, baten batia egin ezak gustatu homosexualidadea gaztela bizkabor, gai. Gai da homosexualidad, baina zuzio ez da agertzen horrela homosexual, eta agian baten batek izan dizezuke, eta nola, ziztu zaren ez baduzu probatu, edo. Evidentzia da, berroi urtegin probatu ez baldena izan da, oso gogo gutxi izan dezala probatzeko, bezala ja probatu da nuen, beste gauza asko, eta bertzen dira kezka, etxean bakarrik zaudenen bakarrik,
zeure buruarekin zaudenean gauza asko etortzen dira. Gogora, eta denbora asko daukazu pentsatzeko. Harun bai, gai hori ere ez da gorputzak, eta beti gure imaginarioan ez da, beti neska dago, ez? Gu beti izan gehan nesken aldekoak, nesken zaleak, gu, zanaren nire inguruan, da, beti izan gara, modu simple eta natural baten, heterosexualak eta neskak, hori izan zaizkin. Imaginatzen duzu, beti neska daten gorputza, eta kizer, atala, eta harun momentu batean, sartu nintzen, tunel batean, eta harun, azintzen imaginatzen, zer izan ditzakena, zakil bat eukitazule begin aurre, eta? Bueno, hola gogoeta egin, bai nuen, poema, nahiko ari eta frivolo bat da hori buruz. Bai, dena den, beste pasarte batean, sexuari buruz, ez duzen frivolo idatzi, sexuak geure buruarekin indarraz menderatzea da gure ametsa. Arte eraginik ez izatea gure eragazketan. Eta lortu zarren gure buruarekin edukitzen ditugun elkarrizketa luzeutan, baiet esaten diogu, lortu dugula. Ahaztu nahi dugunean agertu egiten delako, gozatu nahi dugunean gozten ere badakilako, beste guztia ahaztarazten direlako, pentsatzen dugu, beste sexuan baita nik ere. Bai, hori indar latza da gure zitzan sexuaren indarra da ikargarria, eta komenitzaikun persona askoren gana garamatza sexuak modu irrazional batean, eta oso zentrata. Gana den poema horren abia puntua Sonia Gonzalezen poema bat. Da, ez dut hartzen, baina Sonia Gonzalezek poema batean esaten du. Autobusean noa eta sexuan pensatzen du. Eskola nago eta sexuan pensatzen du. Zukaldean nago eta sexuan pensatzen du. Haren poematik abiatu nintzen esateko. Nik ere, sexuan asko pensatzen dut, mundu guztiak zara. Hori, zarrapaka eta adiote garen, beti denboraren kontra, baldagai hori funtsizkoa gure bizitzan. Gerozago denboraz, galdera bat egin izutako, baina lehenago, jakinduria humila da, zure poesia. Ez dakit hori nire nondik atera dudan, hori idatziak gogoetatu da, baina, bueno, jakinduriak estatzen zaitu, jakinduria da, gure batean, gure izateren funtsa, jakinduria da, bizitza alperrik, pasa ez duzula, edo, frogatzen duen zerbait. Lega urteak, bizi izan dituzu gauza asko. Eta hortik ez badezu zerbait, ikasi, zenbait gauza ez baituzu lertu eta pixka bat, persona bezala, nobleagoa, edo ulerkorragoa, ekiko, eta pixka desbaztea bihurtu, eta oin dela 20 urteko itxutasunakin ezala bizi baldimatzea, 20 urte gero ere bat, horretan edukita galtzara altarik. Pasa uzula, eta batez ere, gizarteak eragin eta inposatu izkizun gauzetan galdu ezula denbora alperrik, eta ez da inbeste zuri benetan interesatzen zitzaizizun. Agietan, eta hor kontu ondia euki gara da. Bi gauza dira beti, gizartea eta zu. Interes diferenteak daude askotan, baina gizarteak sinestarazten digu gure interesa dela, berari interesatzen zaion hori. Eta hor sortzen azoran ustasun sentimentu bat, ez baldi mazera bizi izan zeure guztuen arabera edo. Bauz beste zaldi bat, iraki nuena eta gero ere gilearen ez eta liburuan behin baino da. Baki urduri baten zain, zaurituta aldapako edo ja hemen uste duzunarekin nola egiteko zauri bat edo orbain bat lotu duzu edo. Kemena jot, bakeari kemena jot, daukan tranquilidade, patxara, zer egin gabe, kontotuta egote, karga, esan nahi karga hori kendu nahi jot, bake gaztaia, ez, nizet, bakei nahi, aldortatu ez nahi bakei. Ez pentsatzera zaramazan bakea, onartzea zure inguruan da ondana beste gabe onartzera, eta telediario bat, ikarari gabe ikustera zaramazan bake. Tranquilo bat, hemen, bizitza bera txontan, hain esperronekoa, eta jendak hain bere ganatu daukan, bake hori zeton hartzen ez zaituzetatzen ez, nahi bake zalea aldozatik. Nezat bakea da, urduri esan nahi da aldozatik, bake kezkatua izan behar duelako, beti ere gauzetiko. Denborak ere kezkatzen hau zeitu Pako edo poetak azentan, ez dakit pasarte batzu baditu eta
etortzekoa diren egunak irudikatzen ematen dut orainaren zati handi bat. Iragana duzu gogoan oraina, itxarotearen eta datorrenaren artean arrizko zebili gehiago eraikitzen ez den garai batean bizitzea. Bueno, hori kondena edo, kondena bezala. Denbora baino gehiago da, oraina bizitzeko ahalmena eta brillo pixka batekin eta gauza bizitzeko ahalmen hori galtzea, hori da kezkatzen aguna. Askotan imaginatzen ditugun egunak ederragoak dira, nik behintzat imaginatzen ditudan egunak momentua gazariak. Ederragoak dira nire imaginazioan gero momentu hartan gertatzen direna baino. Horrek kezkatzen hau. Alegia igual fantasia indartsu egia daukat eta gero momentuan diskutatzeko ahalmen hori pixka bat amustua daukat edo galdua edo hori da kezkatzen dagoena. Jakin dure ipatu dut eta jakin dureak ere arduratuta ote zauden. Beste modu batez, inok estimatzen dituen liburu gehiagik idatzi ditugu agian. Kezka hori dela da, baina horrez talde batean ezaten dut. Bizitasunak jakintzuago egiten ez ote gaituen ikararekin idazten dut beti. Hori gozalitzak daude, isilikoatea hori ere kezkatzen daude gauza da askotan. Bizitasuna balio handi da. Izarte honetan, eta hemen nolabait gu komunikabideetan eta gaude, eta askotan idazten dugu asko buruz, eta zaratza besterik ez ote dugun ateratzen, edo iritzik askotan, gehiagi idatzi noski, eta kezka horrekin ere egiten ere. Mundu hortako edo inguratzen gaitu, eta mundu bere ernautzen edo bizitzatzen dugu mundu aberatz hori buruz, eta diruari buruz ezente idatzi duzu. Badago esaldi bat, eta egitondo ezagotu duan, agian nire hori gaztelaniak gehiago eren dut zer nahi dakit, baina diruak ez du inor zorientzio egiten, baina zira, lagundu egiten du, badago zer gizu horri dut. Bueno, ez nahi konforme, diruak lagundu egiten du gauza berosten, beste ezertan ez, eta zela eta diru gehiago euki, eta orduan eta behar ez dituzun gauza gehiago, eta zurutu, hori lazai naldetatik. Diruakin, gertatzen dena da, hemen dirua irabaztea gauza ontzat dauka izatean, eta dirua ez irabaztea gauza txartzat. Eta dirua irabazi ahal izan, ez irabazten tonto, idiota bat bihurtzen zea bat batean danantzat. Eta hori gezurra dela, esan nahi duen askotan egin duko dirua irabazteari, zergatik beste gauza batzu egin ditulako. Iruditzen zait dirua irabazten denbora gehiagi galtzen dugula, eta bizitzaren gauzaren asko galtzen ditugula, horregatik, dirua irabazi behar horregatik. Zanizte, luzeako edo fondoan kalte egiten duela. Dirua irabazi behar horrek, kalte egiten duela bizitzeko denbora asko eta asko kentzen ditulako. Orduan, denbora da, eraztasuna denbora edukitzea, eta gauzak egiteko gogoa. Eta dirua minimo bat edukitza. Bale, da gizartea beratxau nola, justua nola, ez? Diruak dakar gero, bana itxura baten bizitza, itxura kerigegi, garrantzia emanez, eta erosten ditugun objektuak, eta gauzazko dira, itxura bat estatu bat daukagula erakusteko solik, beste inongo objektu praktikoik izantate, eta hori, itxurakeri horrek dakar, nola geure barruko bizitza ez lantzea. Ez dauka barne bizitza, ez dauka, bere barne bizitza telebizaren esku, eta egunero hiru orduz telebizta ikusi horrekin betetzen du bere barne mundua. Zarun jendori nahezat bizik daude hilik egun da. Liburu honek hilik zurik ez ditu emango, zer besterik eman dizu dagoeneko liburu honek. Eman dizu, idazteko gauza izan naizela edo hori konprobatzearen posta eman dit eta jende asko komentatu izkidan gauza, baina inoiz liburu bat, dirua irabazi nahi bandu genuke liburu bat idaztiko beste. Beste zerbait egingo nuke hori da, ez da zer egin. Aurtaroa ikusi dut, iragana, esan baitu iragana, oraina, etorkizuna, aurtaroa, ez dakit, osatzen ezule aberria egian. Aurtaroa, bizitzago momentu tonto bat. Bizitzago, aurtaroa, izurramen handi bat. Mundu guztiak agintzen duzule gainean, aurtaroa baino esklabo handiago, inoiz izango, danak esaten dizute, junteretara, ekarretazu hau beste, danak agintzen dauzatu. Aldo zatik oso momentu esklaboa da. Guk izan genuen erretxikitako aurtaro libre hori, ezetik aldein ganik sortzi ordura etortzekoa, eta aldo zatik baina, nik aurtara ez joan dira. Hori,
Mazorra mena handia dit. Bai, gero, etorkizuna ikusi dut eta bukaera aldia azaltzen da Orestilla eta azaltzen da Ambrosio, Aitzona bezala aipatzen duzu, ez dakit zurea gote zen. Ez zehazkin ere. Bai. Da Aitzona baten figura literario bat. Hori nahi nuen pixkat. Aitzonak. Eta hori nahi nuen pixkat eta komentatuz eta bukaera aldera ja horren gaztigatzen diguzu, esaten diguzu, justu nok eman zizun libreta horia, oso urdileko persona, orain egindako bain gutxi egindako liburu Justizero Press, izaneko liburu hain ere, Kontxeta, beti Kontxeta Provenza. Eta tira, dena den badaukat bukatzeko galdera bat, urrengo atalera pasauretik, beti poesia eta egia, hola, zeitzen modu batez, gare batean Gabriel Zelaiek aipatu baitzuen etorkizuneko arma dela poesia, zer da egia Pako nintzako, poesia, hola, izpide. Egia izan eretzat, eguna seguru, baina ziurazki izango da, zeuk sinesten dituzun gauzak esaten jakitea eta gauza horiek defendatzen jakitea. Alegia, seguru, zauden gauza horiek esaten jongo lotzai gabe. Noixe da egia nintzat. Tira, azkaz samarretaki, baina guztora hori tuldelean barrena edo mendien egietan, ibili naiz. Nira gauza asko aipatu ditugu da, ezan ditugu da. Ezan gaberetzi gara. Bai, izintasuna delako hori eta. Zer bat amorein bide egiteko, pizka musika zuzen horre egin maite duzun kontua gainera, eta maite eta bizi eta egiten duzuna. Zer ekarri dugu? Bai, begira, bikartu karrizizut, nire bi lagunen diskotakoak. Bata da Jesus Mari Lopetegui, Zarauzko kantarioa da, eta bere laua da, bere laugarren diskoa, laua da izuna. Horrendik ez da kaleratu, goztiaki, baina laizterra teatzeretan dabil. Eta horko kantu bat, Arrikin Txar izuna kantu bat, eta gaita bat egin azten da, eta nik jodieto gaita kantu. Nietako uste kabea. Ondo dago, eta pixka bat zituko, da nire lehenengo grabazioetako bat gaita jotzen disko batean. Eta bigarna da, Patxista izen diskoko. Hori gerozia dagoetzen dugu, eta baintxe biografia talara pasa haitzin, entzun ezagun, Pako, gaita jolea. John Berger, Londresen jaio zen biologizio eta 26an. Oxfordeko unibertsitatean ikasi ondoren bertako arte eskolan ikasi zuen. Bigarren honetan ikasteak bizitzi inkonformista batera bultzatu zuen onbait. Egundo, utzi ez duen bizi modua legia. Adinak adin, bizitzi inkonformista bat arama, gizon honek, inkonformista da, idazle honen ezaugarri nagusia. Atik, idazle bat baino zerbait gehiago da, John Berger. Ge izeneko liburuan jada agertu zen ezaugarri hori. Ge liburuak, Azaguara argitaletxarekin kaleratua, 94ean, Booker Prize sari prestigiozkoa eman zion. Literaturzaleen eta bere idazkiak jarraitzen dituzten personen bizien arabera, John Berger zamurtasunaren eta argitasunaren adierazlea da. Genero asko landutako idazlea da horregatik, novela gilea, entzego gilea, arte kritikaria, poeta, zine eta telebiztarako gideolaria. Frantziako Saboia goiko erreska batean bizi da. Bere bizimoduak eta bizitza ulertzeko erak, begirune, miresmena eta lilura zorrera ziren mundu zabaleko gazte askori. Bere bibliografia gaztelaniak nintzat Alzaguaran. Hauki dezakezue, de sus fatigas izeneko trilogia, horretan alegia biltzen dira Puerta Tierra una vez en Europa eta Lila y Flash, novelas. Badira beste obra batu, baina ez dira luzatuko. Horra, eman dugu John Bergeren soslaia. John Berger idazlea, Londresen jaioa eta Pako aurkeztu diguna. Zergaitik John Berger, Pako? Bueno, deskurritu duenean, oin dela urte batzuk, asko urte bizitzaidan, sensibilidade handia dauka, eta gauzak erakusteko beste modu bat, beste alde bat, zagit digura garria da oso. Eta bere bizitza ere, berroi urtekin erretiratu izan, berezia eta maitza garria da. Nik, ez dut ezagutzen idazlea, baina tira, nahi dute obra edo liburu batzuk eta hola, baina beti, haien soslaia irakurita gero,
hautatzen duenak baitu haren zertela batzuk eta alako, laro irteko gizon zaharra da, eta motorrean ibiltzen da bezan dut. Orduan, badu da pasarekin alako antzekotasun bat edo, zira, testoren bat ikarri diguzu eta musika jarri eta gaizatuko. Beste da gaztelera da, zer mora izan, euskerara izizeko. Bizka, historiak zertarako kontaztu edo esaten dut berak, saiakerak egiten oso la vida, eta ondela dio berak. Pero ¿por qué es necesario relatar historias como esta? ¿Por qué relatamos historias? ¿Para pasar el rato? A veces. ¿Para informar? ¿Para decir algo que no ha sido dicho todavía? Sí, a veces. ¿Solo para ganarnos el pan de cada día o para hacer que la gente entienda lo afortunada que es, dado que hoy la mayor parte de los relatos son trágicos? A veces parece que el relato tenga una voluntad propia, la voluntad de ser repetido, de encontrar un oído, un compañero. Como los camellos cruzan el desierto, así los relatos cruzan la soledad de la vida, ofreciendo hospitalidad al oyente o buscándola. Lo contrario de un relato no es el silencio o la meditación, sino el olvido. Siempre, desde el principio, la vida ha jugado con el absurdo. Y dado que el absurdo es el dueño de la baraja y del casino, la vida no puede hacer otra cosa que perder. Y sin embargo, el hombre lleva a cabo acciones a menudo valientes. Entre las menos valientes, y no obstante eficaces, está el acto de narrar. Estos actos desafían el absurdo y lo absurdo. ¿En qué consiste el acto de narrar? Me parece que es una permanente acción en la retaguardia contra la permanente victoria de la vulgaridad y de la estupidez. Los relatos son una declaración permanente de quien vive en un mundo sordo. Y esto no cambia. Siempre ha sido así. Pasarte esanguratsua, beti gogoetarako lagungarria, eta, lagungarria gogoetarako, gure gaurko gonbidatua, aurreko beste gonbidatu batzuek bezalatu, bakoitza bere modura, eta musikaren, baitale edo gustoa duenza musikarako, edo itzaten berak ere lantzen baitu. Agurtu behar ditugu Pako, eta lehen aurreatu diguzu kantua, baina horretek egatu diguzu. Bigarren kantua, Patxi Zai izena da, Patxi Zai Getaiko kantari bada, eta guantzata du bere lehenengo diskoa, Galdetzen, deitzen da. Eta, kantakera polita dauka, letrak eginak behar egiten ditu, eta laguna handi bade eta asko ez da. Honetan eta izan hauekin izan bezala, beste bat arte, eta beste. Beste bat arte, agur.